Egunon eta mila esker etortzeagatik. EHU Palestinak agerpen publiko honetarako deialdia egin du bi helburu nagusirekin. Alde batetik, sarearen jardueraren berri ematea, eta bestetik, unibertsitate honetako errektoretzarekin izandako kontaktuak eta horien emaitzen inguruko posizionamendua ezagutaraztea. Hauek guztiak, unibertsitate komunitatearen zein gizarte osoaren interesekoak diralakoan gaude. EHU Palestina 2024ko otsailean sortu zen EHUko kideok erabaki genuenean ezin ginela isilik edo geldirik egon Israelek Palestinan gauzatzen duen genozidioaren aurrean. Egun horietan, agerian geratu zen genozidioaren errealitate gordina, baita unibertsitateak horrekiko daukan ardura zuzena ere. Horrekin batera, Israelekiko konplizitatearekin apurtzeko beharraren deialdia jaso genuen eta geurea egin. EHUko ikasle, irakasle, ikertzaile eta administrazio zein zerbitzutako langile ugarik antolatzeko pausua eman genuen, helburu argi batekin. EHUk Israelekin eta genozidioa babesten duten erakunde eta enpresa guztiekin daukan harreman oro etetea. Horizi baita Israelek genozidioa gelditzeko presio bide eraginkorrena. 2023ko erasoaldia hasi zenetik, unibertsitate komunitateak argi adierazi zuen aldarrikapen hau, eta geuk zuzenean helarazi genien Eva Ferreiraren errektoretza taldeari zein Joserra Bengoetxearenari. Ikusmira horrekin, 2024tik bi lan lerro sustatu ditugu. Alde batetik, EHUk sinatuta dituen edota sinatzear dauden harremanak ikertzea eta bestetik, harreman oro eteteko erantzun mekanismoak antolatzea. Prentsa oharrak, kontzentrazioak, sailetako mozioak edo sinadura bilketa besteak beste. Ikerketa eta presio horien ondoren zenbait mugimendu etorri dira, besteak beste, zibersegurtasunaren katedra bertan bera uztea edo KAF ikasgela ibaetan ez errotzea. Lan horretan guztian, harreman zuzena izan dugu Red Universitaria por Palestina eta boikot, desinbertsio eta zigorrak ekimenekin, baita EHUko hainbat eragilekiren ere. Eskatzen genuenaren lerrotik, errektoreak irailaren 17an egindako adierazpenak aurrepauso argi bat suposatzen duela uste dugu. Postekoa da, Palestinako genozidioari erantzutea errektoretzaren lehentasunen artean dagoela jakitea. Halaber, era positiboan baloratzen dugu 2023ko azarotik Israelekin harreman berririk sortu ez izana eta ikerketa proiektu batzuei uko egin izana Israelgo estatuarekin duten loturagatik. Alabaina, bertan aipatutako hainbat kontuk arduratu gintuzten, eta horiek seinalatzea ezinbestekoa zaigu. Hasteko, harridura sartu genuen errektoretzak gaur onartuko den lantaldearen gaia proposatu izana eta gainera bere proposamen propio bezala aurkeztu izana. Gure taldetik batzorde lotesle bat sortzea aspaldi eskatu baikenuen. Horretaz gain eta askotariko arrazoiak direla medio, lantalde horren eraginkortasunari mugak ikusten dizkiogu. Eta garrantzitsuena, Israelekin eta genozidio babesten dituzten enpresekin oraindik indarrean dauden harreman oro gaur bertan etetea eskatzen dugu. Adibide batzuk jartzearren zenbait Horizon proiektuei buruzari gara, hala nola, KAFen egun indarrean dauden praktikaldiak eta Bizkaiko kampuseko KAF ikasgela, edo HP enpresarekin duen zerbitzu kontratua. Horiez gain, Itzarrirekin adostutako pentsio planak ere nabarmendu nahi genituzke. Enpresa horrek funtsa israeldarrak baititu. Hau da, oraindik ere, EHUk harremanak izaten jarraitzen ditu bai Israel, bai bere konplizeekin. Amaitzeko, azken astetako zenbait gertakari aipatu nahi ditugu. Alde batetik, Campus aldizkarian ikasturte akademiko berriaren irekiera ekitaldiari buruz argitaratutako kronikak haserrea eta ezinegona sortu zigun. Ez baitzuen Palestinaren aldeko mobilizazioa aipatzen. Era berean, hala nahiko balute, EHUko errektoretzari Palestinaren alde unibertsitatean aritzen garen taldeen dinamikari gehitzeko deia egiten diogu, eta ez bultzatzeko azken asteetan gertatu den gisara, horiek bereganatzeko eta instituzionalizatzeko dinamikak.
Horrez gain, gure kampusetan Palestinaren aldeko mugimenduak izandako jazarpen poliziala salatu eta poliziarik gabeko unibertsitatea aldarrikatzen dugu eta hori bermatzeko beharrezkoa diren neurriak exigitu ere. Amaitzeko, EHUk berehala harreman oro eten ditzan eskatzen dugu. Bide horretan presioa egiten jarraituko dugu. Horregatik, orain inoiz baino gehiago, EHUko langile eta ikasle guztiak gonbidatzen zaituztegu deialdi berriei adi egotera Palestinarekiko elkartasuna erakusteko. Eta bide horretan urriaren 15ean sindikatuek lanuztea deitu dituzte Palestinaren aurkako genozidioa salatzeko eta Israelgo estatuarekin harremanak eteteko eskatzeko. Deialdiarekin bat egin nahi dugu eta EHUko langileak parte hartzera animatu nahi ditugu. EHU harreman oro eten, Palestina askatu.